Merkatu hau ospatzen dugu Zorrontza noin dela 14 urtetik, 14. edizioa da urtengoa, eta gure helburua, hasierako helburua eta oraingoa beba, bada, apurtxo bat nazioarteko emakumearen inguruan egiteko gauza bat, baserriko emakumea omenduteko, ezta? Beti pentsatu izan dugu emakumea langilea badala, baina ez da oraingoa bakarrik, ez da lehenengo emakume langilea dela baserriko. Eta baserrizen beti denik izan da lehenengo mailako langile bat. Eta horregatik gure gendun erakutzi merkatu honen bidez. Normalean Badaiotz taldeko emakumeok neguan soka egiten dugu, sokatira lehiatzen dugu, eta sokatirako txapelketa amaitzen denean beste herri kirol asko egiten ditugu. Gure taldean badauz Euskadiko trontza mozketan Euskadiko txapelduna geratu direnak, eta bikote asko urte askotan parte hartu dutenak. Era berean, inguden parte hartzen dugu, lokotxetan bebai, eta badaude bi ere, naiz eta gaur batek egingo duen fardo altxaketan ere ibiltzen dena. Normalean, neguan gogor entrenatzen dugu, sokatiran gehien bat espezializatua gaudelako, eta udaran beste herri kirol hauek laguntzen diguten nolabait forma mantentzen da indarra hartzen. Indarrari dagokionez jendeak pentsatzen du emakumeak ez garela gai herri kirolak egiteko, eta hori ez da horrela, bestela gure erakusaldia ikusi besterik ez dago. Egia da gizonak baino indar gutxiago daukagula, baino beraiek bezain bat edo gehiago entrenatzen dugu, eta gai gara herri kirol hauek egiteko egokitutako materialarekin beste kirol guztietan gertatzen den bezala. Materiala egokitu egiten da, emakumeak indar gutxiago daukagulako. Hau feria sortu zen, euki ginu zelako inketude batzuk, eta guri zen ginun emakumiek hartu deien parte feria honetan. Bai puestuetan egon daitezala emakumeak eta bai herri kiroletan. Holan sortu zen, eta oso ondo urten zaben, lehengo egiten zen udaletxeen aurrean eta orain hemen, eta oso pozik egon gintzen zen, eta holan jarraitu dugu beti. Orain, feria hau urtetan dau, udaletxeek egiten dau lan gehiena, bebai emakumeen plataforma, baina gitxitxoago. Zornotza herrikoak gara eta urtero merkatu honetara etortzen gara, merkatu oso ona eta batez ere jente ezagunak hemen aurkitzen gaituztelako. Saltzera propoleoa, estia, argizaria eta jalea realak hartzen dugu, eta benetan oso famatua dira Zornotzan eta horregaitik merkatu ona da, jendea hurbiltzen delako estia erostera. Nik uste da etortzen dien guztiek oso ondo antolatuta dago azoka hau, eta danak oso pozik eta oso ondo saltzen da, oso salbenta ona da.